ezina da Frantzia bezalako demokrazia batean pertsonak behar duenarekiko solidarioak izateagatik prozesatzea. Elkartasuna kriminalizatu eta zigortu nahi dute. Herritarrok behar dutenei laguntza emateko aukera mugatu nahi dute. Frantziako gobernuari elkartasunaren justifikaziorik gabeko errepresiori bertan bera utzi dezala eskatzen diogu eta ekintzaile hauek eskubide guztiak pertsona guztientzat babesteko eta bermatzeko egindako lanaren garrantzia aitortu behar du. Milaka pertsona desplazatzen dira neurri handi batean mundu mailan Europak bere jatorrizko lurraldeetan neurri handi batean sustatzen dituen, arpilatzen eta gerra gatazken ondorioz. Testu inguru honetan, gure lurraldean inflexio puntu erabakigarrian dago. Pertsona migratzaileen harrerari eta laguntza ematen dieten ekintzaileei laguntzeari dagokionez. Frantziako gobernuaren adierazpen eta ekintzek, batez ere Bruno Retailleau Barne ministroarenak giza eskubideen arloan oso seinale kezkagarria igortzen dute. Aterpeetako ikerlari eta ikartzaileen eta elkartasunaren eragile eta aktoreen aurkako errepresio larriagoaren salatzeko ahots asko altxatzen diren bitartean, premiazkoa da gure konpromisoa berrestea oinarrizko eskubideekin, migratzaileen harrera duinarekin eta zailtasunak dituzten pertsonekiko eskuzabaltasunarekin. Genebako konbentzioa eta mehatzarien babeserako gutuna errespetatu behar dira, Frantziak duela ia 40 urte sinatuta. Adin txikikoen babeserako gutuna, barkatu. Pertsonen zirkulazio askea oinarrizko eskubidearen errespetua berresten eta exigitzen dugu. Militanteen jazarpen polizial eta judiziala geldiaraztea eskatzen dugu. Estatu utxegite baten faltak arintzen baitituzte. Elkartasun hori ez da delitua. Utz diezaiogun harrera herria egunez egun eraikitzen dutena kriminalizatzeari. Aizpik jende gainera oso esanguratsua, jendea ezaguna dena, erreferentziala, nolabait esateagatik, eta orduan, bueno, benegun behar dugu deno sustengo batera, esatera elkartasuna ez dela delitua, mugarik ez dugula nahi, eta arrazakeriarik ez. Beraz, horregatik gaude hemen, eta gurkoan oso larritzat jotzen dugu deno, eta ikusiko dugu zertan galditzen den. Lehenik, noski, elkartasuna gaur Gardarioan sartuak izanen diren zazpi lagunei, eta bigarrenik salatzea estatu frantsesaren jarrera. Hemen behin eta berriz repikatu dugu elkartasuna ez dela delitu bat, eta hori berrestera etorri gira goizuntan. Eskualde honetan harrera herria girela, behin eta berriz erakusten ari gira, eta beste behin hori erakustera etorri gira goizuntan honetan.